Bueno, egia esateko memoria ondo antolatzen ez badugu eta memoria gabeko gizarte bat izaten jarraitzen badugu, kreatibitatea, sormena adibidez, makan sortuko da, ze hortarako esperientzia behar dugu informazioa, behar ditugu datu asko. Eta hori, ondarea, memoria antolatzeko bide bat izan daitekela, batu dut. Bueno, eta hori balin bada, baita ere lagunduko digu krisi garai honetatik ateratzen. Eta bueno, eta ia sartzen bagara ondare arkeologikoan, egia esateko krisi garai honek ekarri duena da obra gutxiago egitea, aparkamendu gutxiago egitea, eta bueno, eta alde horretatik ari gara kasualidadez, baina ari gara ondarea zaintzen edo gordetzen.